Ika, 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 hemen dator korrika. Ari, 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 Patricia Lendakari. Bai! Ba, hori. N, goi ez aztera txori N. Oso ondo. Ba, bai, gaur korrika hasi da eta txori N ere, bai. Haunok, gero izango korrikan ondora, inguruan, lehenengo bi errezeta, gaur ostegun birala dauzkagu, bai, ba, osteguna den ontan, eta gero alba dugu Irunera joango gara, hemen gertu daukagula, korrika nola azten dan ekustera eta giroarekin gozatzera. Gaur atzaldian, atzaldeko lauretan. Lauretan, ordan denbora dauko, bazkalduta joateko, eta ni gainean ekarrizu zerbait, ona dana, bai, indarra eta korrika eta iteko. Ingo dugu horrelako banana pastel bat, eta gaina gero jarriko digu aldamenean, oraindik azukre pixka gehiago, ba, horrelako txokolate krematxu bat. Mus antzeko bat izango da, eta horrekin, bueno, ba, esan behar dut, nire errezetan, ostegun biraletako errezetan bakarrik agertzen zala, banana pastela. Musa txokolatean nik egitu diot, berak hartzen du gero, hau txokolate bero batekin ero gomendatzen du. Nik aukera, bueno, ba, txokolate beroa zeidan gustatzen, holako mus bat ingo du. Eta, bueno, ba, errezetak osagai batzuk badauzka, baina ez da zaila egiten. Ba, gizu Instagramen eta sare sozialetan agertzen diren errezeta viral gehiena bezala niko, esan dezagun, erraza da. Eta berena izango da, ba, asaltzea nola prestatuko duen gure gaurko errezeta. Lehenbizi, txokolate krematxu ingo dugu, horretarako gelatina xaflak hidratatu, esnea berotuko dugu, eta hor, hidratatutako gelatina bota ondoren, txokolatea urtuko dugu. Epeltzen utzi eta ero esne gain erdi arrotuarekin batuko dugu eta oskailuan gordeko dugu. Pastelak egiteko, horrelako labegeko oinarri batean bananak ireki, karamelua botako dugu gainetik, eta ero gainerako osagaiak izango direla arrautza, azukrea, jogurra, bainilla, altzagarria, eta txokolate malutak eta intxaur malutak. Dena ondona hasi, labera, 180 gradutara, 55 minutuan, eta egin daungo da. Ostra, ni bestakin nola bota dudan da nolan. Ez da inerreza, eh? Pixka komplikatu bada. Baina hori joango gara prozesua nolan erakusten. Bueno, gelatina xaflak, legunean bitu, zugalari lagun batekin hitz egiten, etzekin zaiti ditzen zaila, nahi, arrain bustana, o kolaz de pescado, gelatina. Eskatak, forma eskata gatik, ez? Baina ez da, ja, hau txerrie gandik eta olan, behie gandik eta horren belaunetatik atatzen. Bai, baina daizez aio, karratu hau. Forma gatik. Egisa da, gaur egun, markana da bere eta batzuk ez dauzkela horrek formak. Nik talak esautzi jut, ez dut esautzen ez. Batzuk olan transparentik izaten ditan marradunak eta ez? Bai, eta nik neuk behintzat, erabiltzen ditudanak eta beti erabilizin jutunak, horietakoan. Bueno, igual bai. Bueno, hemen, esnea, berotzen, eta esne hontan disolbatuko du gure gelatina xaflaue. Eta ero hori jungo da. Txokolatearekin, eta pixkat epeltzen danean, hau horratik hasi du lehenengo. Hau epeltzen danean pixkat, gero esne gain erdi arrotuarekin, oinaziko nahizela, zu itzegintzen duzu milardian izatatzen. Oso ondo ez, esan minotzen. Kasiko bat. Ez dakitago izango da, indarra hartzeko, edo korrika bukatzen danerako lan siesta bat botatzeko, ze... Ze hau jandabe, ez? Potentia da. Bai. Txokolatia, tal... Bai, baina, bueno, ba... Patri, beti esaten duguna, neurrian, hau, egia da, bueno, ba, azkenean da, fruta pastel bat, inbar dugu. Fruta pastel bat ez da, hain... Eguneko fruta razioa, ez, hemen daukagu. Bai, bat biru dugu, zazpi gota berdizkio. Bueno, ez da, utxarru zema pertsonan dako baina. Hau, hemen di nik uste... Sortzi razio? Sortzi razio atarako di, hemen di. Ba, zazpi banana, sortzi razio... Motz geratzen gara. Karo, pertsonako... Ez da batera heltzen. Horregatik sartu dio beste fruta, kakaoa. Karo, bai. Konpensatzeko bizkat. Zua, izua, azkarra. Eta ni honan ator, ba, bueno, zalantzan bat edo argitzera. Edo zalantza argitzeko intentzioa behintzat, ba, ukau. Eta da, zein da desberdin jasuna, platanoa eta bananan artian. Ba, gauza bat erderaz da, eta beste gauza bat da euskeraz. Euskeraz danak ezagutzen die banana bezala. Bai. Ez, fruitu danak. Hau da, gero dauz, ba, banana arra, kozinatzeko erabiltzen dana, ba, tamainan haundixaua dana, koloria be, elduta dauenean, horira joan biharrean, okre kolorera joaten dau. Gordinik ezin da jan. Gordinik ezin da jan, hori da frikitu inbida, edo egosi, gero lan zapaldu, da, errez eta desberdinak dauz. Eta gero dauk hau, ba, banana, hau da, fruta moduan guk ezagutzen duguna jaten dana,
Baukau banana, Ego Ameriketakoa, badau banana hori Asiakoa, horrek txikitsuak eta izaten bai. Dienak, Kanarizatako banana, neretako, bueno, ba, goxuena. Hauek, izango zela, horrek. Bai. Hori da. Ego Ameriketakoa eta gure, hemengo, bueno, ero Afrikako esan dezagun, Kanarietako banana bai. Ezberdintzeko, Kanarietako dauzka honek, bueno, ba, pinborta beltzak eta izaten ditu, eta aldea dago, hauek behar izaten gutxienez 6 hilabete heltzen, ekologikoan bada 9, eta bestea, ekartzen dutena Ego Ameriketatik, 3 hilabetean, 4 hilabetean ja, hasita bai. Goten da, orduan, bueno, ba, horruzun, alderaketak. Eta, jakin be, 3 hilabetetan, azteko fruta bat, zenbat, ba, kimikoa da, zenbat, sartuko ziren, ba, holako pila bat. Eta, badau, desberdintasun pila bat, zu jaten bazu, Ego Ameriketako banana bat, supermerkatuan erosi edo fruta denan erosi eta Kanarieseko basiborrek esan da den bezala 9 hilabeteko banana ekologiko bat hor dau. Ostra, eta guk nabaritu saporian. Genuen Patri, bertan jatea palman egon bai. Ginenean jan genuen hango banana eta bai ekologikoa zen, baina bueno bertakoa esan ekologikoa jan eta bai. Esan den du, buah, zer dauka honek eta esan zigun bertako ekoizla kamararik ez du ezagutu claro. Jaso dugu zuaitzetik. Eta hemen jaso jan duzue. Hau jaso da bere momentuan, bere puntuan, ez da jaso bi aste lehenago gero itxasontzian juteko erodan alakoa, ez. Jaso duzue momentuan. Honek, oskailu ez du ezagut, orduan, zaren du, baina aldea, bertan jatea. Oso oso goxua. Baina Kanarietara joaten zen bakoitzean, beti, oza, frutak, ba, normalien etxien eta gustatzen jaku aldatzea, ba, sagarra, ez dakit makatza, platanua ontxe, bueno, mandarina sasoia ja bukatzen dabe, baina mandarina gue pila bat, marru bixak, ontxe gero zixak aziko die, laizter, da gustatzen jaku aldatzen egotia, baina Kanarietara goizen dian, urtarrian, joten gara lastetxo bat, banana, egunero. Bai, bai, pila claro. Gustatzen jaku. Bai. Eta bueno, pastelien be bai, ondo, dasuk ingotzuna da, gero karamelizatu ingo dituzu. Bai, ez, ingo dituena karamelu bat, beraz, horre, bueno, errezeta honetan, egiten duena karamelu bat, badukaten errezeta bat, idatzita, karamelizatzeko sartaian bertan bananak eta mangua. Baina hemen egiten duena da, karamelu bat ingo dugu, bananak, izango zen tatin tarta bezala? Bai, baina, oinarrian jarri. Bai, oinarrian eta gainetik, baina ez da izango tofu, tofe bat izango da, parkatu, tofu ez, tofe. Ales, lasai! Tofu ez, tofe. Izango da, esne gaina botako dugu. Orduan ez da izango karamelu ilun bat besterik ez. Hori, botako dugu gainetik eta orduan ez ditu karamelatuko. Esnea beroa eta, hau, gero jarraituko du pixkat gehiago arrotzen. Eta ingo duguna da, oin hemen, txokolatea botako dugu eta hemen gure gelatina xaflarekin batera. Urbilduko zut hori ez, segurezko. Osa, ada, hartu badaxka bat eta hemen aztuko. Ba. Adaska batekin, oso ondo. Niri gustatzen gatia bat, banana adibidez, ez dakit probatu zuen, karamelizatzen dondik etxia normalen sartagin baten, koko olio koiarada batekin edo gurin koiarada batekin, bai. Olan xaflatan gehitzen dut banana, eta gero ba, estiz koiarada bat, edo agabea, edo bai. Bueno, ba, astigarra, edo aurkitzen dut zuena, eta hori gero, tosta, ogi tostadatxo baten gainien jarri. Eta hori olan kurruskari, augisa dau kurruskari. Banana oso leuna, olan oso biguna da, da hori gozua, Horea plazerra benetakua, Ego, a ber, nik uste dala banana, dala frutetako bat, dene ikustatzen zaila. Nik zentzurik ez dudana ekusten, da ekusten ditu danean, hauek paketetan sartuta. Saltzen dituzte, ja, boltzatxotan da. Bera, badauka, ja, bere paketia, eta... Osa, txortetan, ero batzutan, ero lotuta saltzen dituztela, erori. Baina, banana hobena, holako, bueno, baina hemen guk eguzte ikudun txortak txikia, dira, ze berez bakiz holako kostun katxarro izaten daulan bizkarrean, eaman behar izaten dituzten, pom, pom. Eta hauek, ja, berak badauka bere, biltzeko bere zait, paketia, ero... Hori, mandarinak eta larainak bezala, ez? Ikuste dituzula holan ataletan eta holan tapertxotan, mostutan, niretako zentzurik ez. Baina, bakitzu, nori guztetako ongeixen banana? Zuaitz, elefante. Bai, elefantiai tximinu egin, hori gospia badau. Eltzu egin. Eltzu egin, bai, Baiz, badau, teoria bat, bai. Non esaten dauen, eurak ba oso erakarrita sentitzen diela, bai. Banana asko jate dituzten pertsonei. Hau da, zuek, zuri, eltzuek, zistadak itxen botzu, Bai. Ba, teorian bat badau, zientifikokinik ez dakit oso zuzena izango dan. Bai. Baina, bueno, horrek esaten dau, ez, ba...
Euniko egun ez da, zen ere pikotea platana bananarek ez du jaten. Zagarrak eta hola, bai, banana oso gutxitan oizean behin, eta eltsu guztiak bera digute bai. Zizkio. Odol goxua izango, zeniegia da. Bakarri loiten badut, ez da, ita, ero, kampuan ero izan manez, inoz ziztatu du diatea. Baina aldamenien bikotea badukat, ni ba, lasai egon alnaiz, dana pera jango dutela, eltzatzen da dana jota janda, eta ni bater zer, horreztai joa, salgo horra dukadan, ero, taki, banana batzutan jaten junik, nahi zozo, taki, ez nuk esango egunero jaten duan, baina ez dian pare bat ero, bi ero jaten. Nik egunero, egunero jate ditut. Ba. Egunero bat jaten dut. Eta? Eta esango zu, teoria horren kontra nabil, zenik pila bat jate ditut. Baina aldiz bikotia bebein, zutani, bueno, sorte handia daukagu, segure bikotia itxotzie zista. Baina hau ez bihurtzeko, inoiz, aitzaki bat, batek esango dago. Bueno, ba, ez dut nahi zistatzea, ez dut jango frutarik. Ez, hori ba, aitzakirik ez bilakatzeko. Bale, hemen, txokolate hori, horre, bueno, hor ba, epeldu, irakiten onda esnea, orduan gero txokolate bote dugu, jetxiko zen, gutxi gora era, irurogei, irutamar gradutara. 40 gradutara gutxi gora bera, jaisten danean, hemen daukate esneaina erdi arrotuta pizkat gehiago arrotuko dut eta ero izango horrekin nazi eta ingo dolako mus antzeko bat. Hori gero oskailuan jungo da eta lagungarri moduan. Eta hemen jungo naiz, ba lehen esan dizuen, ba karamelo egiten, horretako ur pixka bat, azukria eta honek irakiten duenean, berak errezetan ez da izatik egiten duen. Egiten du lehengo karamelu bat. Azkarra goi, nik uste dut azkarra goi tearen. Egiten du karamelu bat azukrearekin bakarrik. Eta gero botatzen dizkio, esne gaina eta ura. Ba, lehundu egiten du. Zeratik egiten duen, ez dakit. Eta hemen oinarrean jarriko jut, hiru banana irekita, eta gero karamelu gaina. Eta gainerakoak, sardeska batekin, plater baten. Ez da xaflatan baitzik, eta horak osuak. Hiru osuak, gero, buelta ematen diagunean, oinarrean gainean geratuko dira, banana batzuk, egusiko dira honek erditi moztuta, eta gainerakoa jungo da, egingo da, barruko izango da, olako, kak, olako plunkeik antzeko bat, olako bizkotxo umel bat izango da, eta hor jungo dira birrinduta hoi. Ordan, hori da esmoa. Osondo, espentzaten hain igual xaflatan edo jarri bizin jula lan, estetiko kies, politxa... Ni berak egiten duena. Hortan, errespetatu inbida, errestabila den eguna data. Zerbait errespetatu beharko. Bai, ba, dena, ez, baina zerbait. Argibideak badauzkau bintzat. Oria. Eta errestan erabiltzen dago, ez, bainilla. Honek harri dut, Bainilla likido, baina honek harri zut. Ah, badauz honak eta txarrak. Bai, badauz batzu kimikoa direla. Eta hau ordea, hau da. Bainilla estraktua, ez? Ez, bainilla hautza bai? Eta agabea. Abeitu. Bagarrik, ez dauka besterik. Eta... Osa, ez da kimikoa, ze hori, ba, 1800 da, irurogeita malauan, kimikari batek, Alemaniako kimikari batek, sortu zauen olako, ba, bueno, ez dakit, nahasketa bat, bai. Nun, hartzen zinunean, emoten zen, bainilla zabizela jaten, eta gaur egun, erabiltzen da, munduko gozuen, 1980-an. Ez da bainilla holanen naturalik erabiltzen. Hori da, normalena ez, betiko mantekaua, esaten dana ero, bainillasko izoskia, batzu badaude juten zaena, eta artisa badirena, eta pinportak ikusten dira, ez, pinporta beltzak. Eta beste batzu, izaten dira hori horixak. Kolore horixak. Bai, eta... Eta hori, esne gaina, eta bainilla estraktua, edo, bueno, ba, bainilla holan... Bai, bai, adek, ez daukate, zarraltza gorrin horik, bueno, a ber, azkenean... Bueno, goxua be badauza. Bai, goxua. Estatut esango ezet. Bueno, ba, landare hau, bainilla, asteen hasi ziren lehenak, izen ziren Mexikoko ekialdeko totonakak. Eta gero, bueno, ba, aztekek lurralde hau konkistatu zabienean, hor hasi ziren erabiltzen janadirako eta ba, elikagaiak eta aromatizatzeko. Baina lehendik ezan erabiltzen. Eta orduan, bueno, Hernán Cortésara joan zanean, ba, han emon sotzien olako edari bat. Eta berak ekarri zagoen Europara. Baina gero, Europan ezin zan hasi. Ze hori bakarrik itxen zauien, Mexikoko erliek ba, polinizatu. Orduan, 1860 arte, etzan ona ekarri, ze han gero deskubritu zan, eskuz eitzen zan polinizazioa. Eta hortan bai, da, ekarri ahal izan zan. Baina ordura arte, zauen, bainilla berez ekoizten zan lurralde oso konkretutan. Bai. Gaur egun, badakit, oraindik polinizatzen dela eskuz, eta nik uste dut hori gutelako produzioa eta mantentzeko. Baina ez da bakarrik garestia horregatik, baizik eta gero,
Bainilla hor fermentazioa darama, hilabete pila batea eramate jo, jasotzen dutenetik, erabiltzen edo saltzen dan arte, hilabete lehenengo lehortzen dituzte gero fermentazio bat uste daramala, eta ba, ez da izan bat hilabeteko kontua da, eta orduan, bueno, bere presioa balio, ze azkenean, legunen hon ginen ditzeiten nola dau, azafraian inguruan, ez? Bai. Ba, bainilla ona baldin bada, adar batek, bueno, ba, eman da dizu zapore bat, holan arrautzesne potente bat eiteko, eta gainera gero hemen erakutsi izan dizu, hori gero, leka hori garbitu eta azukretan sartu, eta zapori emango dio azukre horri eta bainilla zapore eukingo zuen. Bai, eta gero... Oinarrian, banarrian, jarri jo bananak, karamelua, ja hemen, hasi da kolori hartzen, ja rubio aldera doa, iluntzen azten danean, esan dakoa, esne gaina botako diot, eta hau da berez, ba, tofe ero, esan denolako saltza, karamelu saltza bat, hau izango zen, gero, saltza moduan erabili alduguna. Guka zuentan, hemen botako du. Eta ke honekin, errearena, kontu, zebenetan, ez da atzegina. Osea, karameluaren erredura txarra da. Baina, usa, hau, ke hau, benetan, niko, ez da, kimikoa, nero, baina, zuzuletat izartzen da, eta benetan, bai. Igoten gatzu, bai. Orduan, hemen, aitorrek usteko laringo dut hartu, eta guzuk usa. Use ona. Bueno, bau, nahaztuko du. Horre, bau, kaulan tofea ditzen dako, ez? Tofea, bai, horren tofea hori da, azkenea. Zego xua. Ba, badakitzu ni tofe zaporea gustatzen jat, bainilla zaporea bai gustatzen jat, baina badakitzu Japonen ontxe gozoki bat bidurtu dala oso ospetsua, eta arek ez dauka zaporerik. Inungo zaporerik. Dauka zapore neutroa. Hau da, urak eduko zen zaporia edo olakon batek. Bueno, orduan, baina hori gozoki bada. Claro, hor da usalantza, ez? Osa, azkenean, 2008an, pandemia garaian, musukuak eta asesinien eramaten, jendiak esatzen zen, haua asko lehortzen jarkolako. Orduan, enpresa batek sortu zitsun olako, bueno, karamelu batzuk, bai, kolore horixa daukienak, eta horrek sartuta, haua hidratatu itxen jatzu, ez dakik zer, baina jende asko kenai zauen, bai, gozuak jaten ibili edo. Orduan, ez dauka zaporerik. Eta baina, eta gozo zapore hartzen da. Gozoa ez da, ezer. Neutroa, zero. Bari, jendeak esaten dau daukala, arroz egos izan olan zapore, ez zeusen oso oso neutrua. Bai. Eta hori, bueno, berez, bakarri dauzka, bi osagai, deira, eritritola eta polidextrosa, hau da. Oso naturala, bai. Azukreak. Eta, konparaketa itxen dabe, izot zati bat sartzerakoan hauan. Zapore horrekin, baina, hotza ez egotia. Horrek arrakasta izan du. Horrek arrakasta izan du, ze enpresa horrek sortu zitsun berez, bakarrik pandemia gara irako. Bai. Eta, oza, gero, jendiek eskatu inditxu eta berriz hasi da ekoizten, ontxe, egoera normalian bebai kontsumitzeko. Bez, pentsau, bastak, ez du probau, igual gustatzen gako. Japonia repentsatuko dute gu erotuta gaudela hemen herri-herri korrika ibiltzen garelako euskara bultzatzen ez da izan. Karo. Ba, gu, bueno, ba, izu, kontu da probatu imardala. Seka ez duda geratzen zaizu, zelan, izan da zerbaitu lan. Baina, gozoki hitzak, gure dago esan ez, gozo zapori hauki bidagoela, orduan, hor sartzen da, ez dakik gozoki deitu aljakon, edo mokadutxoa, ur mokadutxoa, ez dakik. Trampanto joa. Trampanto joa, baina niri, ez dakik sartu jatu lan kuriosidadia, probatzeko. Bai. Gogua gehiegi ez, baina kuriositatea, bai bintzatea, sartu zaigu. Eta, bueno, zigorrek esan dabeen bezala, Japoniatik Euskal Herrira, eta gaur hasi da, bueno, gaur azten da, atzaldeko lauretan Irundik korrika, 23. edizioa, eta aurtengo omendua, da, azterketak Euskaraz izeneko, bueno, erakundia ez, edo batzordia, eta horrek aldarrikatzen dau, azterketak itxeko, euskera, ziparraldian, hori da, ze Frantziako gobernuak azkenean, lehentzen dau, frantzesez eitxe azterketa danak, eta, bueno, guk hemendik hori aldarrikatzen dugu, beraz, da, martxoak 23 arte. Eta martxoak 23 pasako da Donostitik, beraz, beratzi egun egongo gara guk hemen bitxartien, kosinatzen, eta bat, edaki, igual hemendik pasatzen danien be... Ze animatuko zara, padre? Bukutxo bat. Zuba, soia, zintzat? Txandalakin, etorri beharko du. Esport, zaten dena. Ni banaz, oso esporta. Bai. Eta, hori, kirola itxekuten zen nien
Holan, txandalekin, ero galtzamotzetan, ero nola joten zago, maia, eskaldero bat, hola. Oso galdera interesgarria, zegoor. Ez da, gire normal, txandalian, zela joaten da jendia zirula itxen ba. Segun ze kirol, noski. Ni korrika eta itxen joan esenian, korrika, hau da, korrika ofiziala, itxen joan esenian, beti ikusi jendia holan, leginsekin, ba, fraka, ba, bueno, bakoitzak gure daun bezala, fraka motzeta. Bakeroekin, eta ni zapatakin ikusi gendu. Zapatakin nik esto sekuretik. Egun baten, norri izan zan, nena tipu bat, nahi eta juntzan frakakin, bai. Frak esan zita. Ah, frak. Frak. Osa, trajien. Bada, trajearekin. Bueno, dotorie. Bai. Bueno, bada, tipo bat, kanadiarra. Bai. Usto dala, kanadiarra ero, horre dauka, rekord bitxi bat ero, intzulako, New Yorkeko maratoian ero, holan, zapatakin da, eskontzako erropakin, baina, bueno, gaina oso denbora una eginaz da. Baina... Zapatak aguiko zitsun korrika itxekoak, ez? Zapata zien, baina... Bueno, ba, zapaten mundua bebai oso ondia, ba, oso zabala da, eta... komoduak izango zien, supostote. Bueno, zapata komoduak ondo dia, ez? Ez du zetan, Berrogeita bi kilometro korrika itxeko... Berrogeita bi, egun da laro eta maos metro. Bo, barkatu horrek egun da laro eta... Azken egun da laro eta maos metroak, patri oso gogorrak itxen dira, eh? Bai, ez dakit, ez dut dinuiz korrika, eta ez dakit arrapauko estan... Hor maratoin bat niri norbaitxek. Ni korrika itxeakin, nahiko. Bai. Berrogeita iru urte diela izan zan lehenengo edizioa Oñatitik Bilbora, eta eskerrak ez dela urtero itxen. Bestela igual, ez dakit hainbeste jende atarako zan, ez? Kostata itxen da korrika, baina bueno, politxa da urbiltzia, giro politxa egoten da, gainera, ba bueno, merezi dago, ez? Elburu politbategatxik izeten da, eta guk hemendik ba, bultzatzen dugu. Gainera, izan da adibide, ba, beste hizkuntza txikixak eta bultzatzeko, beste herrialde batzutan adibidez Katalunian, Bretañan, Irlandan eta indi olako ekimen, ba bueno, antzerak bako lan, bai. Korrika eredu bezala hartuz, beraz, gu oso arro sentitzen gara, gainera aurtengo leloa zein da. Arro herri. Aurtengo leloa zein da. Arro herri. Oso no. Arro. Herria. Euskal herria. Olotara, dano. Nik, salata pixka bat, eta bueno, orden honetan eitea bebai badauka zentzua, ze gero, hemen, ez negaina, bizkotxo nasketan ero, ondo geratuko zan, eta inbanuk aziko banintzak bestearekin, ba, garbitu inbarko nituzka arazkak. Orduan, ordan ere, bueno, ba, praktiko izango naiz, eta oin, hau, nazten dudanean, ingo duguna da, ba, aziko gara, ba, itxen bizkotxo bat. Hori izango da, arrautzak, azukrearekin, nazi, osagai guztia nazi, ba, gizue, aurrena umelak, gero lehorrak, botako izkigu, eta ero labera. Eta oin hemen, ez negain honi, gutxi gara, ja, epeldu zaigu, hartuko dut horrelako katun mingain bat. Oso ondo. Eta nazten jungo gara, eta honek oskaiura jun behar du gorputz hartzera gero. Oso ondo. Beraz, izukin josuna da, errezetia hartu birala, dala bakarrik, hau. Hori. Eta josuna hobetu. Ba, tuneatu egin dut. Hau sartu dut lagungarri moduan. Bitu. Baitu gure, azkenean, bueno, hau ingo duen txokolate krematxu hau, bera bakarrik ere, mus moduan ero jartzen bauzu olako kopatxo batzuetan, ero katillo batzuetan, hau bera bakarrik postre moduan jateko, zora garri dago. Eta, ja, jartzen bai oso aldamenean, ba, olako banana pastel bat guk ingo duena modukoa, zer esanik ez. Segona, manik, urrengo arrestarako estixa ekarri dut, baina ez da gozo bat izango. Zelan ez ez. Estia badauka? Zer da, Alberto ikustatzen zailun gazta? Ez hori ez. Ah, bale. Ez guken txorienen badauko gazta bat, ekartzen dugun bakoitziak, Alberto kesaten daula, estixan zapori harrapatzen dutzala. Baina, bueno, urrezko zuhurra, hemen txauk eutaldian, baina ez hori ez da nik estixa normala ekarri dut, eta estixa eta azukri eta txokolatia bebai erabiltzen die batzutan, errazta gazixetan. Bai. Askotan. Adibidez, txokolatia, asko erabiltzen da, zukitxe dituzunean nolan gixatuak, eta, ez dakit, bustana, batzuk aragibolak, bebai, olako, bueno, beste ikutu bat emoteko. Estixa be, gaztan asko, nun gehiago lan? Gero, lagungarren moduan, ez? Ez nahi duzu? Ez, estixa be, erabiltzen dela, errezta desberdinetan, nik adibidez azkenengo aldiz, erabili nauen olako feta eta tomate pate bat itxeko, eta azukre bai tomate saltzan zezabizor. Ez que gozua, hau. Ez da egongo ba, hor ez,
Ez negaina. Txokolatea? Tasnea? Tasnea. Bai, baina kontua da hor, azukrerik ez dugula bota. Orduan. Bueno, txokolatea daukara. Bai, baina nahi dut, segun ze txokolatea erabiltzen dugun. Erabiltzen badu, uneko laro eta amarra kakaoa daukan txokolatea bat, horrek azkenean, azukre gutxi dauka. Ez zan hain goxu egongo bai. Ez, ez, baina, bueno, hau bala, uneko iru eta amarrekoa bota diot, eh? Abai. Azukre amendoa. Barra, barra. Eta oin, lehen esan dizudana, bueno, ba, bestetara alderantzi zingo banuke, ba, adazka garbitu inbarko nituzke, baina hemen, kasu hontan, ez da osetan garbitu barri. Ingo hituguna da, arrotu pixkat, eta gero, botako izio gainerako osaiak. Hemen daukat, ja, irina baetuta, hemen, botako du, altzagarria, legami hautza esaten dana, eta gero, ba, hoxe, hemen jungo dira, likidoak, aurrena. Eta hemen, adibidez, gero jolastu inbiko zinun ezetasunakin, ez? Baina nahi baduzu ordezkatu azukria, ba, estixangatik edo olakon batengatik. Gero, iringe jau, ez? Ezetasunakin jolastu igual. Ba, eta zain galdatu behar duzu azukria. Bazke, ontsa nahi dutelako estixai buruz, berbain. Eman estiaren ingurua. Bueno, baina, engo golan bizon arteko jolasa. Zanik botako zutolan mitoak dauzunak estixan inguruan. Vale. Tazuk esango zazu... Egixak o gezurra dien. Vale. Ia. Estiak gizentzen du. Ez, estia ez da gizentzen, zu gizentzen zara. Ona. Ez gizentzen, gizentzen du, hombre, ba, kiloka jaten baduzu, bai. Bai, eta no zerekin, sti. Zerekin alderatuta. Zer hemen itxen dau konparaketa, azukriakin alderatuta, ba, kaloria kontua, da, bueno, da, ba, baina, bueno. Hortan sanoa hoa da. Hortan bai. Bai, eta gainera geixa guazetzen dut zuez, azkenean gozua goadan ez azukria baino, ba, normalian kopuru gutxi hau botatzatzazu. Hau da, jogur bat eize botakotzazu, koierak, oza, koierak bat, ez di? Hau, honi bezala, jogurra. Egun dugu eta bost, jogur bat, bai? Eta, oin, abeitu hemen, aparte utzi bala, gurina gurtuta, beste pixka bat, eta ero, hau egizango zuen likidoak, eta bainila, esentzia zendu duela, ona ekarri duela. Oso, bueno, ba, orduan. Hemen jundan azukrea baino, hobea aukeran, estia. Bai. Osasuntxua goa. Osasuntxua goa, berta, bada. Gero, estixa, iliantzat eta azalantzat, onuragarria da. Hori, ja, nik ez dain. Horre bakizu kosmetika kontuak eta ni Patrik aldu ditu nahi zela. Nik dakidara da, azaleko eta hileko koipe kopurua doitzen laguntzen dauela. Eta bai, ba, antiinflamatorioa dela. Eta esaten da, bai, aknean dako ona dela. Olan granituen dago da olan, subako txor nerabiak etxien, tu pentsago, estixa. Ja, hoxe falta dana, estixa egin hor arpegi, yeah. Zelan egin txaskor hor. Ez dugu esan erosua danik. Ah, bale, ona da. Hori da, ona da. Vale. Bestia, ez tarrixantzako eta ez tulantzako onuragarria da. Hori bai, hori bai. Ni daukat horre edari magiko bat. Ah, bai? Eiten duela, ez tarri olan gaizki daukadanean. Limoiakin? Limoizuku erdi bat, olan limoi erdien zukua. Gero, estiko jaraka bat, eta propoleoa. Horrek, sendatzen zaitu, bai, bueno. Bitu, nik propoleoakin ez dut probau, baina egisa da, bat, tipikoa dela, ez? Olan, estarriko mina daukotzu edo olan pikortxo bat, dai. Eta sendatu, ez dutu sendatuko, baina egisa da, lehuntzen dutzula pila bat, ba hori, estarria. Estarrixa, eta nire txian beti izan da, ura berua, limoi olan, limoi erdian zukua, bai. Eta estixa. Eta horrek, konpontzen dutzu, dana gaina, gorputza be, ez dakit. Eta gozua da, gai. Bai, harimandako ona, gorputzanako ona. Bai. Dudaipe. Sartu izkio bainila, eta gero hor berrin ditugun bananak, eta hemen esan dakoa daukagu irina, eta hau altzagarria, hau enaztuko izkio, eta gero falta dira bakarrik. Txokolate malutak, eta intxaurrak. Eta gero, esan dakoa labea, 180 gradutara, hor be, ez duela esaten, nik emendik, gaina, gero, hor batzutan komentariotan sartzen zara errezeta hauetan, bai? Ez du jartzen zenba denpora, ze temperaturatan labean. Baina hori bak, ituz egatik itxendan, ez da? Zatik. Interneten eta hori itxendaba, zuk errezeta bat igotzen dozu, bai? Eta komentarixoen arabera, horre gero bisita gehiago dauka. Ze ikusten badau, komentarixo, oza, algoritmoak ikusten badau, ba horrek, komentarixo pioa ditxula, berak identifikatzen dau joselako arrakastatxua. Eta orduan, ja, baina... eurek nahitan, ahazten daue, ba, gauza holan garrantzitsu bat esatia, jendiak komentarixotan idazteko. Zema denbora, zema baina, lagutera, zema destakitzea... Bera, komentario guztia jarraitu nituela,
Eta ez da berantzuten. Eta ez da berantzuten. Claro, gauzia da, horregatik geixau eta geixau eta geixau. Ez ez, ez ditu inoiz, ez ditu inoiz esango. Erantzuko? Ez. Gauzia da, bera nahi txula, iruzkin geixau, gero bidixo hori ospetsua bihurtzeko. Hori, da batzun estrategia, ez mundu osuana, baina betu, igual horrek. Joanik, denbora eta temperatura sartu dio, guk Martinenean itxen genuen plum cake bat, pastel bat, hola txikitxuetan, eta oso antzekoa danez, ba, haren temperatura eta neurri berdinak sartu dizkiot. Horre, esan dakoa, aizearekin sartzen baduzu, 170 gradutara, 50 bat minutu, eta aize gabe, 180-era, bai, 50 denbora, minutu, nik uste 50-rekin nahikoa izango da. Bueno, intxaurra txokolatia sartuta, eta ezerrez, falta zaigu. Hau, ondo nasi. Eta beste mito bat. Bai, beste bat, patri bitarde. Gezurra edo gisa dan ezatia, faltagatzu bai. Erlek ez dute estirik behar bizirauteko. Ja, eta neguan ze jaten dute ba? Hori da, gezurra. Ez, azkenian ba... Ba hori, eurak bai jana bia daue. Ordan horrega txikitz, ez daue guretako itzen. Ez, estisa. Zut ez ez. Nomina mintzat, ez diete zer ordaintzen da. Orduan, loren loraldian eitzen dauena da nektarra jaso, eta gero, ba, neguen aukitzen dabe, euren jateko. Ba, jateko guk hau izango dugu, ezer, berreta mar minutu barru, baina lasai, bakizu egu telebistako tramposuok, ale. Ekarri dugula, oin behar duena, plater zabal bat, zabala, ze honi... Zabala. Oini, buelta eman behar diogu oin. Hau ero. Eskabitu da. Ez da hit. Bai, ez? Bueno, hori izpurdi. Bai. Ia. Eta txokolate musa ere karri dugu, eh? Etxetik egin da. Bitu. Txak. Orduan. Buelta amateko. Ez ez, hau da, buelta hola, amateko, buelta amateko. Ene, nabien hola nahondixen atopatzen. Ah, baina nahondixa. Uepa, bitu, karamelo guztia. Nahondixa, bai. Hortxe. Bitu, hori razioa jartzeko ondo etorriko zego. Egusten zuen moduen? Oh. Txak, hemen txe. Ze ona. Daukau, gure gainek aldean jarritugun bananak, hor, bista-bistan. Eta oin, laban batekin, razio bat, moztu. Eta gero ingo zuolan musa aldamenean? Bai, holako koiara batekin ero. Holako plazer bat, Patria. Atara dizkia zunez, hemen behar jarriko. Abai, oso onda. Ez, pentsatzen hori gainetik jarri bizinula. Ez, baina hori da krematxua da. Ez da izango, ez da likio, orduan, ingo dut, olako, kenel bat, ero, esaten dana. Bai. Artu, hemen koiara beroa. Ua. Eta. Zerako goxua. Horre da, simple. Neiko, eh? Eta hemen daukazue, gure banana pastela txokolate krematxuarekin. Hale, ba. Hau, bueno. Familia guztia jateko modukua, denen guztokua. Ezkerrik asko. Bik puntatxo gara ben hartuko. Bai, puntatxo gara, ezker. Geroak izo, Patria, hemen, soluzioa da, gero hartu eta kafesnia hartuko dugu sakarinakin. Jo, bikaina dago, eh? Eta txokolatekin, be? Eta ointxe? Beste mito bat, ez dixan inguruan, haber gezurra dugu gixadan. Buta. Patriziako hain txorienen, estiakin, errezta gazi bat kosinatuko du. Gezurra. Egia. Eta bai estixa erabilikot, hemen txagukat. Ba, gure errazetia itxeko urrengo gua, urrengo errazta birala. Gazia gainera. Gazia, bai, bueno, gozo puntu egiko dauz. Azkenean ba euska abiak hor desidratatuak, estixa, beraz, gozo puntutxo bat bai aukiko dau. Eta izango daulako gazta zilindro bat, bueno, ba, azkenean ogixakin eta jateko, gazta krematxua, baina fruitu lehor batzukin. Osan da. Bai, kontako zuzela ditzen duten. Esan bezadez. Perrexila fin-fin moztukot eta gaztakin eta txia hasixekin nahasikot. Gero pistatxuak, intxaurrak eta ahabiak txikituko ditut, bi koiarakada botakotzat gaztai, film paperian laguntzakin zilindro forma eman eta bi orduz gordeko oskaiuan. Bitxartian ogisa txigortuko eta gero gazta zilindroa frutu lehorren nahasketatik pasako eta estixakin eta ogisakin zerbitzatuko. Beraz, lehengua izango da,
Ba hori, fruitu lehorrak eta txikitzia. Honek ez die fruitu lehorrak, baizik eta deshidratatuak, eta ez baitxuzue honek aurkitzen, ba, nire lagunak, maspasak. Ah, hori, lehenengo bak, izo, ekusi doala, eta esan du, Patri nola aldatu den, Pa, hemen txurinen hasi zen Patrik esan zuen, ez ez aldana, maspasak ez, nahi zozo salia. Ez, honek, ez dakit obiagoa dauz, ez? Maspasa baina. Bueno, familikoak, eh? Bai. Bai. Zaki, ni hori honek, igual da, behitxu honek utzikot, ze batzuk lapurtzen ibili di eta. Mhm. Berko ituzte gero, jate. Zut hartian. Nik ez, nik intxalik ez topratu, benetan, eh? Nik ez to, ni... Pistatxo ez da? Patrizia, nien eiz izan. Bueno, zindaki. Hoi ez. Berenko. Hau gero izango da, gainetik, ez? Bueno, hori pixkat, Zolan? Esan? Pixkat. Berrendu. Pixkat, berrendu, bai. Vale. Eta, ontxe, hemen txaukau gazta, eta gitzuko txiaziak. Bai, eta perrexu japutxo bat du, eta kostezu labana, bakarrik, ogixan labana atala dut, arrastatik ekarri dut ogixa. Osondo. Hemen, errastiko ogixa, bedoinako hausuan enjakua, egurrezko labian artizaua. Euskal Herriko nena. Bueno, batxia hasiak, esautzen ez dituzunentzako bakizuen likido batekin ero, nahazten dienien, olako gelatina antzeko bat egiten da, eta badaude errezetak, veganoak direnak, non budin bat egiteko, flan bat, eikia badagon, txia hasiak erabilita, gaina hor laberik ez duzue behar, ez duzue temperaturik eman behar, ez errazten duzue zai, koko edari vegetal bat ero olako zerbait, txia hasia botatzen dizkiozue neurrian, holan, eta horrek egiten duena ero, gelatina izatu moduan, eta bueno, ba, gorputza ematen dio, gogortu egiten du, eta hori egiten du beti likido batekin, nahazita doanean txiak. Orduan, bueno, bere onuretatik aparte, ba, erabili alditu olako ba, errezetetan, beste ikutu bat emateko eta testurakin jolasteko. Arri da, bai. Hemen txe, bueno, nahazketa honetatik biko jarrakada hartuko ditut, igual apurtxo bat gehiago txikituko ditut, bai. Eta gero, sobratzen dana, izango da, biribil gisa eta hori da, gero, ba, holan, gainetik jarteko. Eta ez dian nundua? Ez dixak gero, gora, ta, zerbitzatzeko garaia, zegoen. Ah, bale, lagungarri. Hori da. Bueno, ba, atzo aipatu genuen nola lenguan irratian itzeiten honitzen, da hori ba, platerrak nola ez konpondu ero ze askotan, ba, gaziegi geratu zegoela. Ba. Bai. Ez, hori, ba, ez dakite, gixau bat indogu, ero, eh? Patatakin. Patatakin. Hori, patatakin, salda gehiago botal badiogu lusatu aldan einean errezeta hori, eta pixkat, esan dezagun, diluitu, ogi pusketa bat botata eta ero ogi hori atara eta ere zurgatu iten du, baina horre pixkat daneti zurgatzen du. Patata bai izaten da gatza, ez dakit daukan olan radar, zeo sensore bat gatza beragan ajuten dela, baina bai egia da funtzionatzen duela, eta gero nahi duguna, gatz, ero patata ataloiek utzialditugu errezetan, ero espadoaz errezeta horrekin ez dago zentzurik ez, hartu, atera, eta listo. Baina, bueno, hor kontu zibilia behar da, esaten genduena, atzo esaten genduena, hobeto da gutxi botatzea, asko botatzea baino. Beste bada, pasta gehiegi egosi zaigula. Pasta gehiegi egosi bat zaigu, hor, truko bat izan alda baita, ba hartu, eta gero sartai bat zubizian ipini olio pixkatekin, bai? Eta salteatu pasta hori. Eta horrek emango dio, lako gorputz pixkat txigortu ingo du, dena baina inguruak eta orduan, bueno, bat, testura pixkat aldatuko du, engainatuko gaitu, ez da berdina izango, baina, bueno, bada beste aukera bat, barazkiak gehiegi gozten bat ditugu, barazki horiek ero, ba, pure bat ditugu erabili alditugu, budin bat ditugu erabili alditugu, non testurak ez daukan horren besteko garrantzirik, ez da, arroza gehiegi, arroz txuri bat iten ari gara, eta gehiegi egozi du, ba, bueno, horren dako soluzioak harriko izuen nik olako errezeta piral batean, datorren urrengo errezeta piralen egunen, da olako pastel, tortilla antzeko bat egingo dugu, espinakekin barruan, da horretako behar dugu arroz bat, pixkat, ondo egosita dagoena, ero nire lagun batekin zuena. Ez zion gatza askori bota, baina arroz txuria egin behar zuen, da jota, ez da izan matur bota zion, pasa-pasa egin da, bai. Eta laster gurkitu zion ere soluzia. Zein zotzen? Ez nia azukreak indakanelakin irekin zauen, bota zenan, eta arroz ez nien zauen. Euki zauen geroan denbora bat, egin zan olako harrekan basa bat, eta jazta, arroz ez nia. Ez da utxarto. Bai, kontua da, bot ez behar, ez dugu lehin behar, zer aldala, hombre. Erre, ba, zeigu lehen esan duen, erre, bada, erabat erre, bada, ez? Ba, horrekin soluzioa gaizki dago. Zerbait erreta dagoenean, jauzaintzen dugunean, inoiz ez, behintzat, lapikoaren azpikaldea
ez igurtzi, ezerekin, ez. Boiarekin ez. Zorrekin goda gero, zapore danak altzatu eta hori... Horea. Beste lapiko batera bota, eta alba da, nik hor, legunen batek esan zian, kortxo pusketa botatzen basu, tapoi bat kortxuana, horrek kendu egin diola. Esan, bai. Nemesedez, hori hori esati, be. Hemen txezigor barkatu, bauko ia gazta, ba, bueno, nahaztu duguna, frutule horrekin, txiakin, eta perrexiakin. Eingo, filpaperian holan bildu karamelu bat izango basan bezala, holako zilindrotxo bat, eta hau ingo, bi orduz... Oskaiura. Oskaiura. Bitartian, bitxu. Hau garbitxu ingo, txian egote eman nintzen, hau ekin. Eta bitartian ingo, ogixabe, txigortu. Ez gero, gustatzen daku ogixaken akompainatzea horrek gaztak, eta ez da? Bai, bere, guki gabe gazta bajatea... Ez da. Ez da itxura. Orduan ingo, holan, ba, karamelu bat izango basan bezala. Pipipipipi. Eta hau, bi orduz, hori ba, oskaiuan. Vale, bi ordutan gatoz, eta gazta pasako dugu frutu lehorretatik, holaxe. Eta gugixakin eta estixakin, barrura. Itxumen, ez ziak moztuko zau. Honek hartuko zaren entxe gorputza, baina berez bebai oso gazta krematxua geratzen da, eh? Bai. Ia. Birak, hor, bideokoak nun jaten du, Patri? Ogi gainean, egon nun jartzen du? Bai, berak plater baten jartzen dau, eta gero esan dakoa, ogi gainean. Beraz. Hau, hemen jarriko. Pipipi. Txitxura. Bai, ez da. Holan, gainetik gehiago. Eta gero berak itxen dauena da, hori ba. Ogi pusketa bat hartu. Bai. Hau, ematen du horrek nola, ha? Horre, saltxitxoia gero izaten di, ez? Piperbeltzakin holan pila bat izaten dutena, gor. Honek, hau, holan platertxo baten zerbitzauko. Txak. Ez tixakin gainetik. Txu, bitu, ba, abian usaiak ez dona duka. Bai. Bai? Eta hori, ez tixa, holan apurtxo bat. Gozo puntua emoteko. Honek postre baten itxura gai badauka, ez da? Gehiago bai. Bueno, baina, nik hau jatekotan, Patri, nien ez gaztak eta olako gauzak lehenengo moduan jateko. Olako gauzak, nik hau... Hau, nik hau sarrera moduan jarriko. Hau, nik hau postre moduan bikain. Boa, gustatuko litzatik epila. Postre moduan? Bueno, guk hemen euskal gehiagoan, ez, jaten dugu. Gazta, intxaurrak eta fruktu lehorrak eta... Eta hori postre moduan, ez? Eta irasagarra bentzat. Horatik. Hemen txea, honekin igual jango. Hemen txea dugu gure arrasateko ogia. Osaltzeko, be. Bai, ez da. Ez? Bo, moztuko tau... Bitan, ez ez. Erdixa. Bai. Bixontzako. Eta ben gainetik ez tipiska, geia, ero marmela da bat, olako frutuko horri marmela da bat, ero ni zitzaion gaizki gatuko. Ni ja, geia, no, postre aldera botatzen, eh? Gaur, niretzako bi postre inditu bila esan alda. Bueno, ba, hemen txe holan zerbitzatuko guk, gure holan lagunen artean. Eta hau da, gure gazta zilindroa. Eta zigurrentzako eta niretzako ya platera prest. Hemen nahi izan ezkero honi gorpuz gehi oman, ontz gazta olako rulo batekin hasi, berai. Zaten izuna, postria, Patri. Bai, benetan goxua. Bai. Eta honekin, osteguna badatoa. Horain dan okorri gara, gero pintxo botea, eta bihar txorinera. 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 Txor